Kaixo eta ongi etorriak saio berri batera, gaur ekainak 5 asteazkena bi elkarrizketa izango ditugu. Bi elkarrizketa hauek ekainaren 15ean izango diren bi jardueraren inguruan izango dira. Alde batetik, Euskal Herriko eskolartekoa izango da Arantzako herrian. Eta horren inguruan hitz egiteko, Oier Iurramendirekin egongo gara, bertsozaleen elkartekoa dena. Eta beste alde batetik, Ultzamaldeko kuadrilen eguna ospatuko da Larraintzar herriko frontoian. Eta honen inguruan hitz egiteko Ander Arbilarekin egongo gara. Baina hauekin hasi baino lehen goazen betiko edukiarekin. Goazen orain gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, 1189an Gasteizko setioa hasi zuten gaztelarrek. Urte batzuk geroago, 1878an Pantxo Villa jaio zen, Mexikoko iraultzako buruzagietako bat izango zena. Egun berean, baina 1989an, gizon bat tankeen kanboi baten aurrean jarri zen Beijingen, Txinan. Eta bukatzeko 1988an ertzaintzak Ignasi Zeberio Lizartzarra hil zuen Gernikan tirokatuta. Errepasatu dezagun aste honetarako agenda. Asteazkenean alde batetik Iratiko trenaren ibilbidea Iruñean zeharren bigarren zatia izango dugu Javier Mangadoren eskutik arratsaldeko 5etan. Oraingo honetan bigarren zabalgunetik izango da. Diputazio jauregian hasiko da eta San Ignazio Basilika San Nikolas Portale Zaharra Bergamin kaleko eraikuntzak Baxe Nafarreko etorbidea igarota apaizgaitegian amaituko da. Beste alde batetik, Patxi Larraintzar ikastetxean arratsaldeko 5:00 irrien lagunen emanaldia egongo da. Ateak 5 gutxitan irekiko dira eta emanaldia 5:30 hasiko da. Tartean, aurpegiak margotzeko aukera izango dute txikiek. Ostegunean, alde batetik, Oko Andre Maria plazan arratsaldeko 8:00 esan ezinen kontzertua egongo da. Oko Andre Maria plazan izanen da kantu eta hitza Iruñeko udalaren euskarazko musika programaren edizio berriaren egoitza. Sarrera librea izanen da lekuak bete arte. Kontzertuak ostegunetan maiatzaren 16tik ekainaren 20ra izanen dira, 8:00. Euria eginez gero, kontzertua Deskaltzos kaleko erraldoien txokora eramanen da. Ostiralean eta larunbatean baita ere, Erraiak programaren 3. edizioak praktika artistikoen kolektibitatearen eta antolatzeko moduen arteko gurutzaketa jorratzen du. Horretarako ekainaren 7an eta 8an Iruñeko Ziudadelan jarduera kolektiboen dimentsio politiko, afektibo eta ekologikoetan arreta jartzen duen programa publiko bat planteatzen da. Hainbat formaturen bidez, praktika artistikoen eta lanketa kolektiboen programa honek herritarren eta kolektiboen mugimenduak sortu dituzten gaurkotasuneko gaiei buruz arreta piztu nahi du. Horretarako bi egunetan zehar hitzaldiak, tailerrak, performantzeak, piknikak, errezitaldiak eta musika programatu dira, herritar guztiei irekiak. Larunbatean Euskaldunon biltokiko eguna ospatuko da Txantrean. Ekainaren 8an larunbata biltokik elkarteko eguna ospatuko da. Aurten 8. bazkide kutxuna izendatuko dute, Itxaro Borda Xatirron. Euskal idazle eta euskaltzaina euskararen alde egin duen eta egiten ari den ibilbide luze eta oparoa eskertzeko. 12:00 izanen da esker oneko ekitaldia. Eguerdiko 2etan kantu erronda eta eguerdiko 3etan bazkaria. Ondoren, bazkaloste musikatua izanen da Jon Jaione eta seme alaben eskutik. Ikus dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten. Diario de Notiziasen titular nagusian, Feijóo Europako ultraeskuindarren koalizioan kokatu du Sánchezek.
Hautestontzietan lortu ez zutena modu espurikoan lortu nahi dute, adierazi du Begoña Gomezen zitazioaren ostean idatzitako gutun berrian. Lekukoei itxaron gabe ikertu gisa deklaratzera deitzeko presak are gehiago lausotzen du Europako hauteskundeen kanpaina. Argazki nagusian, ikasleek enborreko 4 ikasgaiei buruzko apunteak errepasatzen, azterketak egin baino minutu batzuk lehenago. Titularrean, notaren bila nupen, ikasleen eta ikasgaien errekorra usearen lehen egunean. Eskuineko berrietan, alde batetik, Nafarroak beste errekor bat hautsi du, 311.273 pertsonekin lanean. Beste alde batetik, gobernuak interes publikorik ez egonez gero, kasedako herri lurra berenganatuko du. Hori koloreko berrietan, batetik, espetxera taberna batean bortxatzeagatik. Bestetik, txaptxet Parisen jokatzeko aurre zerrendan. Jarraian, zaplastekoaren zenbait agerraldi detektatu dira. Parobirusak aurrei eragiten die. Bukatzeko, katastro balioaren zerga 31% igoko da. Diario de Navarraren titular nagusian, epaileak ikertu gisa deitu du Sánchezen emaztea eta hauteskundeak baldintzatzea leporatu dio. Presidenteak gutun berri bat bidali die herritarrei Peperi eta Voxi eraso egiteko. Begoña Gomezek ustezko ustelkeria eta influentzia trafikoagatik deklaratuko du. Argazki nagusian, 4.000 ikasle baino gehiago ari dira azterketak egiten Iruñeko eta Tuterako nupeko kampusetan. Batxilergoko ikasleen 69,6 usera iritsi da. Beheko berrietan, alde batetik 50 urteko gizon bat espetxeratu dute Iruñean bortxaketa batengatik. Beste alde batetik, Iruñeko alde zaharra katastro balioaren 100,57 igoerarekin. Eskuineko berrian Nafarroak 3.089 lanpostu sortu ditu eta 311.273 afiliatu ditu. Goiko berrietan batetik enpresek bilatzen duten gazte talentua. Bestetik lizarrak zezenkorrak izango ditu entzierroetan. Azkenik, herri berrik zezen plaza eramangarria izango du berriro. Gara egunkariaren titular nagusian EAJ-ko Izaskun Bilbaoren hitzetan, Europa indartsua izateko Europako armada behar dugu. Izaskun Bilbaok Euroganbera utziko du Bruselan eta Estrasburgon 3 posturteko igaro ondoren. Oiane Agirregoitiari pasatzen dio lekukoa eta kontinentean boladan dagoen belizismoa besarkatzen du. Argazki nagusian, getxo foto erakusketa dugu. Titularrean, getxo fotok playari emango dio 22 artisten eskutik. Goiko berrian, hauteskunde konplexuak estaturik gabeko nazioentzat. Beheko berrietan, alde batetik, akusatutako sortutako militanteek deliturik ez dagoela gogorarazi dute eta lawfare kasu berri bat salatu dute. Beste alde batetik, 95 urterekin hilda Erramon Baxok, euskararen aldeko militante historikoa. Amaitzeko, Bruce Springsteenek 4 hamarkada beti ditu Amerikako Estatu Batuetan jaio eta baztertuei abesten. Berriaren argazki nagusian, kamioiak errenteria parean atzo. Titularrean, kolapsoa errepidean. Laborariek biriatuko mugan blokeoa kendu eta gero, 30 kilometro baino gehiagoko ilarak sortu dira Gipuzkoan eta Nafarroan. Goiko berrian, minbiziak antzemateko behaketen bidez goiz harrapa daiteke gaitza, baina ez zaizkie herritar denei egiten. Eskuineko argazkian, orain Errepublikak koalizioko hautagaia den Fernando Barrena dugu. Honen hitzetan, jokoan dago Europaren proiektuak zer norabide hartuko duen. Honen beheko berrietan, alde batetik, Erramon Baxok euskararen aldeko ikerlari eta ekintzailea zena hil eginda. Beste alde batetik, 132.000 auzi daude epai baten zai, Araba, Bizkai eta Gipuzkoako epaitegietan. Jarraian, Amurrioko udalaren jarrerarekin kezkatuta dago euskalgintza. Ondoren, Modi Indiako lehen ministroak gehiengo osoa galdu du. Azkenik, gaur ingurumenaren eguna da.
Euskal Herria Irratiaren titular nagusian abiatu da 2024ko unibertsitatera sartzeko ebaluazioa. 4.036 ikaslek eginen dute ekainaren 6 arte luzatuko den usea. 1.026 ikaslek euskaraz eginen dute azterketa, guztien 125. Eskuineko berrietan, alde batetik, AEKako Asier Biurrunen hitzetan, Jagoba Arrasatek euskararen normalizazioan egin duen lana goraipatuko dugu. Bertso afaria antolatu dute AEK eta Sadar Bizirik taldeak Jagoba Arrasate Osasunako entrenatzaileari izandakoari despedida egiteko. Ekainaren 20an izanen da Antsoaingo pilotalekuan eta sarrerak euskaltegietan eskura daitezke. Beste alde batetik, sare sozialetan bilabezaz doan bidaiatzeko eskaintza egiten ari dira eta iruzurra dela ohartarazi dute. Bilabezetan doan bidaiatzeko txartelak eskaintzen ari dira sare sozialen bidez, bereziki Facebook bidez eta ez dira egiazkoak, jakina. Iruñerriko mankomunitateak jakinarazi du iruzurra egiten ari direla eta ez eskuratzeko halakorik. Kaixo eta ongi etorriak lehenengo elkarrizketara, oraingoan Oier Iurramendirekin gaude bertsozaleen elkartetik datorrena. Kaixo, zer moduz? Kaixo, Arantzan egingo da aurten Euskal Herriko eskolartekoa, ezta? Baina horrekin hasi baino lehen, azaldu dezakezu zer den Euskal Eskolartekoa? bai, eskolartekoa da, 18 urte zazpitik, bertsotan bapatean aritzen dienen txapelketa, ikastolen elkarteak eta bertsozale elkarteak antolatzen deguna. Eta, herrialdeka egiten dira txapelketak, eta ondoren herrialde bakoitzeko txapeldun eta txapeldun Euskal Herriko bat jokatzen da. Orduan, 18 urtez azpiko bertsolarien txapelketa bat. Eta zer erlazio dauka bertsozaleen elkarteak honekin edo antolatzaileak zarete? Bai, bertsozale elkarteak azkenean bere jardun bideetako bat plazako sustapena da, eta sustapenaren barruan gazten plazaratzeari lotuta sortutako proiektua da eskolartekoa. Orduan, bertsozale elkarteak urtero ikastolen elkarteekin elkarlanean antolatzen duen txapelketa da. Eta bizkat oinarria hori du, ezta? 18 urtez azpiko bertsolariei edo bertsotarako saltoa eman nahi dutenei plaza bat eskaintzea eta bide hortatik antolatzen dugu. Eta noiztik egiten da txapelketa hau eta nola sortu zen? Harrapatu nauzu, baina ikastolen elkartea bera esango nuke hasi zela antolatzen aspaldi, baina esango nuke aurtengo Euskal Herrikoa 36. izango dela, eta esan nuke Euskal Herriko antolatu baino lehen, herrialderen batek lehenago ere antolatu zuela. Beraz, 38 urte inguru izango ditu agian aurreneko eskolartekoak. Bai. Eta, zeintzuk dira honen helburuak? Eta, ezakit helburuak aldatzen joan diren urteetan zehar? Ez, oinarrian hori esan dela, ez azkenean, bertsolaritza eskoletan ematen da, ikastoletan ematen da, hezkuntza arautuan ematen da, bertso eskolak ere bai badaude martxan Euskal Herriko osoan zehar, eta azkenean bilatzen dena da, bertsotarako gogoa, ilusioa edo bertsotara salto egin nahi dutenei espazio bat eskaintzea. Txapelketaz haratago ere eskaintzen ditugu espazioak, txapelketak kasu honetan horietako bat gehiago da, eta eskaintzen dana plaza bat, holtzara ateatzeko, bertsoarekin jolasteko, ondo pasatzeko, bertsolariak haien artean ere saretzeko eta ezagutzeko, eta bertsoan inguruan elkargune bat sortzeko, ez pixkat helburu horiekin hasi ginen antolatzen eta mantentzen dira gaur. Eta hilabete batzuk irauten duen txapelketa da, ezta? Baina, nola da honen antolakuntza? Bai, egizan hilabete desente, aurrena herrialdeka antolatzen da, eskolartekoa, eta herrialdetatik izen emate bat irikitzen da, apuntatzen dira interesauten bertsolari guztiak, jokatzen dira kanporaketak herrialde mailan, ondoren final bat herrialde mailan,
eta bukatzeko herrialde guztiek bukatu dutenean Euskal Herrikoa, ez? Orduan, aurreneko eskolartekoa, aurtengo kasuan behintzat Gipuzkoa izan da, lehenengo kanporaketa esan duke martxoa bukaeran hasi ziela, gero apirilean 12an intzuten finala, baina bueno, martxoa bukaeratik ekainaren 15 arte iraungo luke herrialdeak eta Euskal Herriko eskolarteko osoak. Orduan, bai, hilabete desentetan zehar egiten da, eta tartean zenbat saio egingo dian guztira, ez dakit, 20 inguru egingo dira, ez kanporaketa eta finala kontutan hartzen ditugu, 20-25 bitarte egingo dira. Orduan, bai, saio desente izaten dira eta luzatzen dana 4 hilabetetan zehar. Eta zenbat parte hartzaile daude, nola antolatzen dira hauek, eta nork parte hartu dezake? Bai, bueno, 14 urte bitarteko franjan egiten da helduen eskolartekoa zain dana. Hor, 80, 85 izen emate inguru eukitzen ditugu txeraera, orduan, bueno, kopuru esanguratsua ez, 4 urte bitarteko franja hortan, eta izena eman dezake edozeinek. Hor, bueno, oso eskoletatik bideratzen dira izen emateak, eskoletatik bai bideratzen dira, eta nik uste gaur egun bertsoan inguruan eta bilen edozeinek baduela eskolartekoaren berri eta izen emateko aukera. Eta gero, emakumeen eta gizonezkoen partaidetza orekatzeko edo ere saiakera hori egiten da, ez? Bai, kasuntan eskolartekoan izen ematean, emakumezkoen izen ematea altuagoa da gizonezkoena, baino fenomeno hau, bueno, aspaldidanik, ez betianik, baina aspaldidanik pasatzen da, gero gauza da hori aldatzen dela eskolartekoetatik edo gaztetxoetatik plazarako saltoan, ez? Eta hor hiltzen elkartetik pixkat horiek orekatu nahian, baina eskolartekoen kasuan parte hartzea genero ikuspegitik bastante orekatua da. Eta zuek noiz hasten zarete kasu honetan aurtengo prestaketekin noiz hasi zarete? Bueno, hasi, aurrena bintzat finalaren egia eta lekua eta hartzen pixkat herriarekin kontaktua egiten, lehenko urteko udazkenean edo hasiko ginean, gero ja martxa bete-betien izen emateak irikitzen eta urte hasierarekin, ez? Urtara jo otsaila bitarte izaten da pixkat aurre prestaketa, izen emateak egin, zabaldu, zelekuetan egin kanporaketak, finalak ja antolatzen hasi. Bueno, aurreneko kontaktua esango genuke, iazko azaroa abenduan ingo genuela, ja finalak ingo dian herriekin eta bintzat hasi hitz egiten, eta ondoren ja proiektua bea garatzen edo urte hasiera. Urteko 6 hilabete iaia bate ditugu. Ez hontan bakarrik noski, baina 6 hilabete inguru denera. Eta martxan da ja aurtengo txapelketa? Bai, bueno, aurtengoa ja gelditzen dena azkeneko txupinazoa da Euskal Herriko finalarekin, lehen esan dezuna, Arantzan izango dena, orduan, orain arteko etxeko lan guztiak egin dauzkagu eta azken festa gelditzen da, orain bastean. Eta, bueno, Arantzan izango da aurten, baina beti han izaten da, aldatzen joaten da, zeren arabera hautatzen da lekua. Bai, aldatzen joaten da, azkenean Euskal Herriko final bat izan da, Euskal Herri osoan zehar antolatzen ditugu finalak. Normalean 3 urteko zikloak egiten ditugu herrialde bakoitzean, 3 urte zituen Lapurdin, gero 3 urte azkeneko 3 Bizkaian, eta orain aurtengoa eta hurrengo biak normalean Nafarroan egingo ditu. Orduan, juten gera 3 urteka lekuz aldatzen, eta helburu hori ere ebadego ez, finala ere aldiro herrialde ezberdin batean antolatzea, eta bizkat mapa osoaren hori. Eta, bueno, finala, esan dugun bezala, ekainaren 15ean izango da, eta zer dago prest egun horretarako? Bueno, azteko bertsolari ez, azkenean finaleko elementu importantena, 11 bertsolari hariko dian kantuan, esan bezala herrialdeetako finaletatik etorriko dianak, eta gero, bueno, eguna bea osatuko da, aurten aldaketa goizetik arratsaldera pasa dugu, ikusiko dugu zer ematen duen, baina, atxaleko 5etan hasiko da finala, normalean 2 ordu eta erdi inguru irauten du, sari emateekin eta ondoren afari merenda antolatuko da, bertaratzen dian guztientzat, bertsolari entzule eta langileentzat, saio osteko giro hori ere guretzako oso importantea da edelako, iaia finala beste, orduan hori, finala eta ondorengo ospakizun festatxoa edo izango da, hori da aurtengo egitea dago.
Eta ez dizut galdetu, baina bi talde daude ez, txikien txanda edo eta gero gazteena. Bai, hori Euskal Herriko finalen kasuan, ez, herrialdetan bai, herrialdetan 14 urtetik 18 urte bitarterako eskolarteko antolatzen da, eta 14 urtetik bera ere antolatzen dira. Formatu ezberdinetan, denak ez dute lehia komponente bezala, askotan eolako afari meriendak egiten dira, otorren bueltan kantatzeko aukera eta bar, eta ez daukate komponente zela lehia, baina 14 urte azpikoetan ere herrialdetan antolatzen dira gauza asko. Euskal Herriaren kasuan, finala egiten denez, 14tik 18 urte bitarteko horretan egiten da. 14 urte zazpikoetan, Euskal Herri mailan ez da antolatzen. Ezer, esan bezala herrialde bakoitzean izaera ezberdinak dulako 14 urte zazpiko proiektuak, eta garai batean bai egiten zen, 14 urte zazpiko finala, eta hori taldekako egiten zen. Eta 14tik 18rakoa, gero hori aldatzen hasi ginen, eta orain 14 urtik 18rakoa egiten da finala. Eta txapelketa ohiko bat da, edo lehiarik gabekoa? Bai, ohiko txapelketa da, pixkat ezagutzen dugun formatuetan. Hemen komponentea da, 11 bertsolari izan da arteko kasuan, kantatzeko aukera ere gutxi bitzen du bakoitzak, ez, orduan nolako saioan bertan bi fase edo bereizten dira, 11 bertsolariek egiten dituzte bina ofizio, eta hor korte bat egiten da, eta gero 6 bertsolarekin egiten da hurrengo fasea, ez. Estela 11 bertsolarekin saio oso luzea gelituko litzake, orduan finalean bertan egiten da horrelako bi fasetako metodo bat edo, baina bai, ezagutzen dugun ohiko ariketa dauzka, ez, ofizioak, bakarka, laboinak, bai, ezagutzen ditugun ohiko ariketak. Formatuz, txapelketaren antzerako logika dut. Eta ze sari irabaziko du txapeldunak? Apreziatuena txapela ez. Gero parte hartzaile guztientzako ere bestelako sariak egoten dira, horietako igual esanguratsuena da ahots baten sormen egonaldian urte bukaeran antolatzen etena areako parte hartzeko aukera eskaintzen zaie, eta gero urtero aldatzen joaten da, ez, aurten adibidez Gipuzkoako txapelketa izanik, finalerako bina esarrera ere bai, kasetagetikan ere komiki liburuak eta ematen dizkigu sari bezala, txapeldunak txapela dauka, ondoren saria konpartitzen dira parte hartzaile guztiekin. Da, ja aste eta gutxi geratzen da, eta zer espero duzu egun honetaz? Espero egu giro on batean jokatzea finala, azken urteetan bezala, espero dugu jende pixkat urbilduko dala, lagunak, familikoak, bertsozaleak, espero ere arantzarretzako ospakizun egun polita izango dela, eta, lako bat egitzaio eskatzen askoz gehiago ez, giron batean jutea, ondo pasatzea edenok, final interesgarri bat eta emozionante bat entzutea, eta ondoren afari merenda batekin ondo bukatzea. Oier, bukatzeko ezakit zerbait gehiago komentatu nahi duzun, zerbait ahaztu zaigun. Ez, animatu nahi duenak sarrera librea dela, azaltzeko lasai, hori, kainaren 15ean Arantzan, atxaleko 5etatik hasita, gu goizetik egongo gara bertan lanean, orduan, inguruko bertsozaleak animatzen baldin badia, egun polita izango dela, eta tortzeko lasai. Afalduta joko diala etxea. Oier, mila esker gurekin hitz egitera etortzeagatik, eta jendea animatzen den Arantzara gerturatzera. Zuei gonbidatzeagatik, mila esker. Gaurko eta biharko eguraldia ikusiko dugu. Gaur, asteazkena barnealdean bero egingo du. Temperatura maksimoak 30 gradura iritsiko dira barnealdeko leku askotan, eta Nafarroa hegoaldean maila hori ere gaindituko dute. Kostaldean, berriz, 25 graduren inguruan geldituko dira beroenak, brisaren eraginez. Egun sentiko hodeiguneen ostean, eguzkitzu egongo da. Arratsaldean bero hodei batzuk sortu litezke. Haizea ahul eta aldakor ibiliko da, eta arratsaldean iparraldetik finkatuko da. Ostegunean arratsaldean bero hodeiak egongo dira.
Goizean giro argiak jarraipena izango du, naiz eta tarteka erdi mailako hodeiak eta goi hodeiak agertu. Arratsaldean bero hodeiak garatuko dira. Baliteke egunaren amaieran zaparrada bakanen bat botatzea edo trumoi ekaitzak jotzea lekuren batean. Temperatura maksimoak aurreko eguneko balio berdintsuetara iritsiko dira eta minimoak igo egingo dira. Haizea ahul eta aldakor ibiliko da eta arratsaldean ipar ukitua hartuko du. Kaixo eta ongi etorriak gaurko bigarren elkarrizketara, oraingoan Ander Arbilarekin gaude. Kaixo, zer moduz? Kaixo, egunon, ongi. Bueno, ekainaren 15ean Ultzamaldeko kuadrilen eguna ospatuko duzu, ezta? Bai, hori da, ekainaren 15ean larunbata kuadrilen eguna ospatuko dugu, eta hori da, herri kirol desafioa eginen dugu, bai. Bueno, azaldu dezakezu pixkat zer den Ultzamaldeko kuadrilen eguna? Aurreko urtean egin zen ekitaldi bat izan zen, lehenbiziko urtez. Pixko bat egin genuen hemengo Baiarako kuadrilak eta elkartzeko ekitaldi bat, eta hori egiteko berpizteko pixko bat, erabaki genuen egitea kuadrilen arteko desafio bat, olera pixko bat kirol bat egin denen artean, eta gero egun pasare bai bihurtzea denon artean. Eta aipatu zu aurreko urtean izan zela lehendabiziko urtea, ezta? Eta nola antolatu zineten hori aurrera atera ahal izateko? Aurreko urtean lehenbizikoa izan zenez, pixkot lan gehiago egin behar izan genuen, eta guztion laguntzarekin eta udalaren laguntzarekin, eta hemengo bai enpresak, bai tabernak, bai denetarik, egun honekin bolkatu ziren, eta guztion artean aurrera atera genuen, bai. Eta, bueno, aurten non ospatuko da, Larraintzarreko frontoian, ezta? Hori bai, aurten ere bai ekitaldia goizean hasiko da, goizeko 10etan, eta Larraintzako frontoian eginen da. Hor egingo dugu herri kirol desafioa, eta gero bazkaldu ere bai hor egingo dugu, eta gero txalde eta gaueko ekitaldiak kanpoan karpa bat montatzen da, eta hor egiten da den. Eta pasaren urtean baita bertan izan zen, edo beste herri batean? Pasaren urtean frontoiar egin bartzen, eta gero Bazkaria eta Lizasun egin bartzen, hor badago frontoi txiki bat, eta hor egin bar genuen ekitalde guztia, baina arazotxo batzuk izan genuen horko jende batzuekin, eta azkeneko momentuan karpa montatu behar izan genuen frontoi ondoan, eta hor egin genuen ekitaldia bai. Eta, bueno, zeintzuk dira hau ospatzearen helburuak? Pixko bat helburuak izango ziren, alde batetik Ultzamaldeko gazten arteko bilkura edo ez dakit, pixko bat aurrera eramatea, dagoelako igual ekitaldi asko gazteak elkartzen gaituenak, eta pixko bat hori ez, denok elkartzea, bai mutila bai neskak, hori bai egin ditugun probak eta denak bai dira neskei animatzeko edo pixko bat aukera emateko ere denok parte hartzeko, eta egun osoko pixko bat hori da ez, denok elkartzea eta oso ongi pasatzea denok elkarrekin. Eta, bueno, esan duzu egunaren lehenengo partean herri kirol desafioa ospatuko dela, baina zer da hau? Herri kirol desafio hau egiten dugu kuadrilen artean, osotara kuadrila bakoitzak baditu 11 partaide, eta goizeko 10etan hasten gara, 3 txanda osotara daude, eta txanda bakoitzan egiten ditugu lokotx biltzea, egiten ditugu txingak eramatea, egiten da zaku eramatea, korrika, egiten da arpana, egiten dugu ingudea, eta azkenan bukatzen dugu aizkora proba batekin ere bai.
egiten dugu pixko bat dena biltzen dugu, eta kuadrilla bakoitzak bere partaideak ditu, eta azkenan da hori, desafio bat, eta azkenan kuadrilla batek irabaziko du, eta hori pixko bat. Eta kuadrilla hauek ze adin tartekoak dira? Bai adin minimoa jarri genuela 18 urtetik aurrera izatea, eta badago aurten apuntatu den talde gazte bat 19 urtetik 21 urte bitartez, eta gero ere badago aurten beste talde bat apuntatu dena, pixko zaharragoak, eta ja direla izan dituztela 45 urte edo hor bitarte bai. Osea, dago 20 urte baino gehiagoko tartea baten eta besten artean bai. Eta nola dago, hainbeste herri izan da eta herri txiki batzuk ere izan da, nola dago gazte giroa hor Ultzamaldean? Gazte giroa ongi dago. Orain adibidez ere bai nola justo egin dugun ekitaldi hau, errango nuke gazteak eta kuadrillak ere bai asko bolkatu direla, jendea entrenatzen dago, elkartzen dira, egoten dira beraien artean, eta dago xarma hori ez. Eta horregatik ere hau egin dugu hori berpizteko ez. Lehen ez zegoen igual bakoitzak bere kabu jaten zen, edo batzun bere kuadrilla, baina ziren igual ekartzen beste batzuekin, ez dakiz zer. Eta hau ere pixkoat hori berpizteko eta buelta emateko pixkoat horreri. Imaginatzen dut herri ezberdinetako gazten artean ezagutzen zaretela, ez da? Hori, azkenan Ultzama herri asko dira, herri oso txikiak dira, eta azkenean denak elkartzeko herri desberdinetako jendea gara, orduan, bai Ultzaman edo bai Ultzamako ondoko baiarak, hori elkartzeko, azkenean herri txikia gara, eta baiara bat baino gehiagotik jendea elkartzen gara, bai. Eta, egun horretako programarekin jarraituz, herri kirol desafioa behin bukatuta, gero sari banaketa egongo da, ezta? Hori da, bai, behin proba bukatuta, sari banaketak egingo ditugu, bai, kuadrillen arteko sari banaketak, guztiontzat egongo da zertxo bait, eta hori eta gero egongo da, ere bai, sorteoa, edo, egiten ditugu hemengo zonaldeko produktuekin, jendeak eman dituen laguntzarekin, denetarik, pixko bat, sorteo bat, edo, sorteo bat baino gehiago, publikoan dagoen jendearentzat bai. Eta dagoeneko zenbat kuadrilla puntatu dira desafiora? Aurten ere 10 kuadrilla puntatu dira, osotara 110 partaide, eta pozik egiarteko bai. Eta, hau bukatu eta gero, zer egingo da? Zerbait prestatu duzue, inguruko jendea erakartzeko, edo? Bai, gero hau bukatuta, ere bai esateko egiten den bitartean, eskola pilotako jendeak irekiko du Frontoiko taberna, orduan hori pixkoat girona egoteko eta gero hau bukatuta gero, izango da bazkaria, Frontoian egingo den bazkari bat, teotzen katirin bat, egingo dugu bazkari bat, eta hau eta gero badugu musika, badugu sobremesa koordinista batekin, gero etorriko da txaranga bat, eta gero ja bukatzeko gau aldean, emango dira ere bai afaltzeko bokatak eta horrela, eta gero baita ere gauean egongo da DJ bat ere bai. Eta, hauetan edonork parte hartu dezake? Bai, kartelak ja jarri ditugu eta bidali ditugu, eta hori agertzen da, adibidez, bazkarian apuntatzeko, adibidez orain Larraintzarko ostatuan daude bonoak salmentan, orduan edonorrek erosi ditzake bono horiek eta bazkarira etorri daiteke bai. Eta gerorako ere bai ekitaldia ere bai denentzat irekia da bai. Debalde eta irekia bai. Eta noiz arte apuntatu daiteke bazkarira? Bazkaria jarriko dugu hurrengo astean asteazkenera arte,
hor ja tope izanen da, osea, gaur aste bat bitarte eta ja utziko dugu ja epea bukatuta. Eta, bueno, zer espero duzu egun honetaz? Aurreko urtean ikusita, ez dakit, aurreko urtean bai espero nion jendea etortzea, ez horren beste, frontoia esgelepo gontzen, osea, tope-topera, eta urten ere bai espero dugu frontoia tope egotera, jende asko etortzea, eta giro polita egotea goizan, sobre todo goizan dela ekitaldi desberdin hori, eta gero txaldea eta gauan, ja jende gazteagoa edo denetik pixko bat, giro ona egotea, ongi pasatzea, eta en artean disfrutatzea. Bueno, Ander, ja bukatzeko ezakit zerbait gehiago komentatu nahi duzun? Hola, ez zait etortzen ja burura deus hola aipatzeko gehiago, ez? Bueno, zuri eskerrak eman gurekin hitz egitera etortzeagatik, eta, bueno, kuadrilen eguna aurkezteagatik. Eta ea jendea animatzen den bertara gerturatzera. Eskerrik asko zuei. Bueno, ondo segi, agur. Gaurkoz hau izan da dena, bihar itzuliko gara eduki eta elkarrizketa berriekin. Ondo segi, agur. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.